Greba egiten ari dira gaur Biedralan, 5 langile kaleratu dituztela salatzeko. Ostiralean ere egingo dute egun osoko lanuztea. Gaur gure lehendabiziko greba eguna da, 2 eguneko deialdia egin dugu eta zergaitiak uztailetiko onera 5 lankide gutxiago gara eta kaleratze horiek nolabait ez ditugu ulertzen. Ez dira bakarrik lanpostu horiek desagertu egingo direnik, baizik eta lanpostu horiek beste lankidon artean egin beharko dugulako lana. Eta gainera, Biedralak orainaldian datu oso onak dauzka eta orduan ez ditugu ulertzen ematen ari dizkigun arrazoiak. Gero ere, gertatzen ari da kontratazioak egiten ari dituzten azkeneko kontratazioak hitzarmen kolektiboan sartu beharrean hitzarmen pribatuak direla. Eta gure ustez, kontratazio horiek lankidearen kontra doaz. Honi gehituta ere, esan behar dugu nola hurrengo urtean hitzarmen negoziazio bat daukagu eta gure ustez, hau gure kontra doa hurrengo urtean negoziazio hori gure onera eramateko. Gure ustea da, enpresak hartu duen bide hau ez dela bide egoki bat eta ez dugu ulertzen zein den horren zergaitia. Gure desioa da, gure kexa hau enpresak barneratu dezala eta erreflexio bat egin dezala eta ikus dezala nola langileak ez gaudela bapere ados hartzen ari garen bide honekin. Eta gure desioa da hurrengo urratsetan enpresak erreflexio esfortzu bat egin dezala eta ez gaitezela berriro hemen ikusi.